Eta jakin nahiko genuke ba zer moduz doa zen orain artekoak, momentuko gaiak, aurrera begirakoak eta lurralde begirada batetik ekingo diogu, ba Gipuzkoako Foru Aldundiko ordezkarietako batzuekin. Oposizioko indar nagusiko ordezkaritza izango dugu gaurkoan gurekin. Maialen Iriarte, EH Bilduren Gipuzkoako bozeramailea, kaixo Maialen, ongi etorri. Kaixo, eskerrik asko, mila esker gonbidatzeagatik, plazerra da eta beti zuekin egotea. Ba eskertzen dizuegu. Zazpi hilabete aipatu moduan lan ean diar duzuela, ba, martxan den agintaldi honetan, zer moduz? Ba, begira, erantzukizuna handiz eta ardura handiz, izan dere Euskal Herria Bildu lurralde honetako lehenengo indarra baita. Herritarrek hala hautatu gintuzten eta bigarren indarrak baino 15.000 bozka gehiago dauzkagu, 5 eserleku gehiago eta horrek gure bizkar ardura eta erantzukizun handia uzten du lurraldeak eta herri honek dituen erronken aurrean. Eta lehenengo momentutik nik gainerako alderdi politikoei Partido Popularrari izan ezik eskaintza bat eginien lurralde honek dituen erronka oso komplexu hoien aurrean, bueno, elkar hartutako gobernu bat osatu ahal izateko. Gutxietsi egin zuten, orain ikusten ari gara aktore bertsuekin posible dela, Iruñean izan zen bezala, baina gutxietsi egin zuten. Eta lurralde honetan, nahiko irrelevantea den Partido Popularrari, ez da edo nor Partido Popularra edo zein kasutan Espainia mailan hitz egin genezake hortaz ere, baina lurralde honetan irrelevantea denari sekulako zentralidadea emanez, ba beste autu bat egin zen. Edo zein kasutan guk gara lehenengo indar municipalista Gipuzkoan, guk daukagu hainbat eta hainbat guneetan herri honen erronki erantzuteko ardura eta lehenengo momentutik egin dugun bezala horretan saiatuko gara noski. Aurrekontuak onartu gabe hasi du urtea Gipuzkoako Foru Aldundiak, zein balorazio egiten duzu horri buruz eta ze ondorio uste duzu izan dezakela horrek Gipuzkoarrengan? Ba begira, gobernu baten ardura da aurrekontuak aurrera ateratzea. Eta gobernu honek bere burua aurkeztu zuenean esan zuen Gipuzkoari egonkortasuna emango ziola, lehen aipatu dudan Partido Popular horrekin. Hain zuzen ere, herri honi ba bere herri izaera onartzen dezionarekin, edo hizkuntzaren aurka egiten duenarekin, edo gure eskubide sozialen aurka egiten duen Partido Popular horri errelevantzia emanaz. Gaur bertan jakin dugu Partido Popularrak estatu mailan Kataluniako independentismoaren aurka zer nolako eskandalu egin zuen, ezta? Izango ditu ondorioak. Baina zalantzarik gabe Partido Popularrak ez ditu bere bozkak doan ematen eta kasu honetan ere ez zituen doan eman. Eta egonkortasuna emango zigun gobernu horrek ba erakutsi duena da ez daela ohartu hain zuzen ere zein da egoera berria. Zein da egoera berria, batetik Partido Sozialistarekin batera Eusko Alderdi Jeltzaleari gehiengoak orain arte bezala ez diolako ematen. Beraz, iruditzen zaigu beste jarduteko modu bat behar duela. Eta beste jarduteko modu horrek eskatzen du gobernantza ezberdin bat. Gobernantza ezberdin bat eta alde batera utzi, bueno, orain arteko aritzeko moduak, ezta? Gehiengoak behar dituelako. Eta ze ondorio dituen horrek, ba, herritarrek iraungitutzat jotako aurrekontu batzuk daudela indarrean, gobernu honek ez duelako jakin, hain zuzen ere, gehiengoak zabaltzen eta gehiengo berriak osatzen. EH Bilduk ez du aurrekontu proposamen hori babestu, ba eskaintzen zenituzten egiturazko neurri batzuk adosteari Foru Aldundiak muzin egin zio largudiatuta. Bai, gainera gustatuko litzaidake esatea, era honetan dagoen gobernu batek konturatu behar duela, ezin duela arduraz aritu behar duela, eta arduraz dio danean konturatu behar duela gehiengo hiek behar dituela, ez da. Eta ezin daitekeela esan nik alderdi guztiekin egin nahi ditut akordioak, baina itxita dagoen aurrekontu bat eskaini. Nafarroan adibidez, momentu honetan, Nafarroako gobernuarekin batera Euskal Herria Bilduk aurrez aztertu ditu eta aurrez ikertu ahal izan du ze aurrekontu egitarau izan zitekeen ona Nafarroako herritarrentzat. Eta zalantzarik gabe gobernuan ez gaudenez, gauza batzutan oso kritikoak izan gera, baina aurrez izan du esku hartzeko aukera. Eta hori ez du eskaini Gipuzkoako diputazioak. Orduan guri hemen zaigu aurrekontu erabat itxitako bat. Guretzako aurrekontu bat gestioerako
erraminta bat baino gehiago da. Eta da, datozen urteetan, Gipuzkoan, lurralde honetan, aurrez aurre izango ditugun erronkei, bidea irekitzen hasteko tresna bat. Eta hori ez du ulertu foru gobernuak, edo ez du ulertu izan nahi, edo errazagoa izan zaio, ba, ohikoan aritzea, kontrolatuta garaiak aldatu egin direla, beharrak aldatu egin direla, eta erronkak ere aldatu egin direla. Zuek egiturazko neurri batzu proposatzen zenituen, eta bereziki zaintzan jartzen duzu bai, fokua. Guk batetik esan nahi nuke eskaini genuena izan zela bost hildo nagusitan oinarritutako akordio global bati begiratzea. Eta bost hildo nagusi horiek ziren zaintza, zuk esan dezun bezala eta oraintxe sakonduko duguna, inflazioaren aurrean herritarrek dituzten beharrei erantzuteko neurri puntualak, horretaz aparte industriara begira gure sare industrial garrantzitsu honi begira neurriak hartzea kontuan izan da, bai krisi klimatikoaren inguruan, bai digitalizazioaren inguruan eta bai beste zenbait arlotan enpresa txiki eta ertainek gure sarea osatzen duten horiek laguntza zuzenak behar dituztela, lurralde garapenaren inguruan eta euskararen inguruan. Iruditzen zaigulako euskarak momentu honetan oldarraldi bat jaso duela auzitegien aldetik eta herri gisara orain arte arilkatutako gehiengo politiko eta sozialei bultzada bat eman behar zaiela. Eta oso argi utzi genuena izan zen, planteamentu global horren baitan aritu behar genuela. Hortik aurrera, bai, hortik aurrera guk uste dugu zaintza momentu honetan gai zentral bat dela, bai Gipuzkoan, bai Euskal Herrian. Hain zuzen ere, aldatu egin geralako, aldatu egin direlako zaintza beharrak, antizipazioz ez da jokatu, baina guztiok genekien nola zahartzen aritzen Gipuzkoako gizartea. Eta guk uste dugu zaintza guztion eskubide bat dela. Edozein pertsonak daukala zaindua izateko eskubidea, bere bizitzan zehar zaindua izateko beharra baldin badauka. Eta zentzu hortan badirela arlo batzuk zaintza sistema komunitario baterantz bide bat egiteko lagundu dezaketenak. Guk badakigu aurrekontu baten markotik eta gauden tokitik ezin daitekeela bide oso hori egin, baina bai nahi genuen neurri struktural batzuk hartzea. Eta neurri struktural horiek ziren batetik zaintzan ari diren pertsonei behingoz lanerako baldintza duinak jartzea. Bestalde batetik dependentzia instituzio publikoetatik egitea ez Euskal Herria Bilduren kapritxuz, legeak horrela agintzen duelako. Eta beste alde batetik ikusten dugu arrisku handi bat badagoela eta dala zaintza privatizatzea eta zaintza irabazi asmoz egitea. Eta guk uste dugu irabazi asmoa ezabatu, ekiditu egin behar dela zaintzan. Eta epe bat ere jarri genuen bide horretarantz transitatzeko. Guretzako hiek ezinbestekoak ziren guk herritarrei Euskal Herria Bildutik hori esan genielako egingo dugula, egin nahi genuela. Horren baitan eman ziguten bozka, eta guk beraz aurrekontu batzunen eztabaidan eta datozen urteetan emango diren eztabaidatan horixe izango da, hain zuzen ere, mai gainean jarreko duguna. Berdintasunean bizitzeko, parekidetasunean eraikitzeko, aldarrikatzen dituzuen gobernantza feministak sustatzeko, nola eragin asmo duzue? Ba begira, eragin asmo dugu arlo guztietan feminismotik bultzada ematen. Zer esan nahi dut honekin? Mugikortasuna aztertzen denean oso aztertuta dago emakumeek garraio publikoak nola ze kasutan erabiltzen dituzten, noiz sentitzen duten beldurra emakumeek garraio publikoa erabiltzen dutenean. Adibidez, beraz horrek esan nahi du oso transversala izan behar duela feminismoak eta oso transversala izan behar duela berdintasunean eman behar ditugun urratsak. Nik ikusten dudana da, eta Euskal Herria Bildun ikusten duguna da, berdintasunera aurrera egiteko errotik aldatu behar ditugula gaur egun indarrean dauden struktura batzuk, egitura batzuk. Eta hori ez dugu egun batetik bestera egingo, baina eragingo badegu, eragingo dugu, gure bizitzako arlo guztietan feminismotik eraginez, berdintasunetik eraginez. Berdintasuna ezinbestekoa zaigu, emakume hoi, ezinbestekoa zaio gizarte honi. Berdintasunezak mutur-muturrean violentzia dauka, mutur-muturrean batzutan eriotza, erailketa dauka. Eta hori ekidin egin behar dugu. Ez da posible gero gertatzen danean esatea, ai hau gertatu da, ez,
horri eragin egin behar diogu hasera-haseratik. Eragin behar dugu soldata arrakala, ez dadin izan orain artekoa bezala lan bera egiten balin badugu emakumeok eta gizonok. Zaintzaren arloan, ez dana posible da, eta orain emakume migratu ez arituko naiz batez ere, emakume migratuek kasu askotan dituzten lan baldintzak izatea. Ez da posible. Eta horretan guztian eragiteko gobernantza moduak aldatu egin behar dira. Gobernantza modu feministak behar ditugu, boterea banatzen jakin behar dugu, empatiatik, elkarlanetik, zen komunitariotik aritu behar dugu lanean. Eta horrek eskatzen du eraldaketa oso sakon bat gure gizartean oso errotuta dauden modu batzuen inguruan. Enpresa txiki, ertain eta autonomoei zuzeneko akompainamendu publikoa egitea ere eskatzen duzue, nola? Begira, guri iruditzen zaigu Gipuzkoan industria oso garrantzitsua dela eta izan dela batez ere. Kalitatezko enplegua sortu duelako, bere baitan ikerketa eta garapenaren alegin handia egin delako eta zen komunitario handi bat egon delako hain zuzen ere punta-puntara eramateko izan dugun industria. Ezta? Eta horren lekukotasunak bailara honetan adibidez kooperatibismoarekin uste dut oso azpimarragarriak direla. Besteak beste, beste enpresa mota bat, langileek beste eskuartze bat dutena ere lortu delako. Eta mundu mailan erreferente gisa bilakatu den modu bat delako, ezta? Momentu honetan bizi dugu erronka izugarri bat, erronka krisi klimatikoa handi bat, erronka energetikoa handi bat, eta erantzun bereziak behar ditugu. Eta gure industria handi batzuk baldin badauzkagu ere, gure industria batez ere oinarrituta dago industria txiki eta ertainetan. Eta industria txiki eta ertain horiek bizi iraungo baldin badute, uste dugu momentu honetan digitalizazioari aurre egiteko, krisi klimatikoari aurre egiteko, energia dependentziari aurre egiteko behar dituztela zuzeneko laguntzak. Eta horiek lagundu behar ditugula instituzio publikoetatik, eta horientzako politika publikoak egin behar direla. Hau da, politika industriala egin behar dela. Azkeneko urtetan politika industriala egin denik enuke esango, ezta? Eta uste dut politika industrial indartsuak behar direla, hain zuzen ere, gure lurralde honetan hain garrantzitsua izan den, eta hain hildo ezinbestekoa izan den horri zuzenean lagundu alizateko. Zerga sistemari dagokionez, fortuna handien gaineko aldi baterako elkartasun zergaren foru arau proiektua onartu berri da Gipuzkoako batzar nagusietan EH Bilduren abstentzioarekin. Ekarpen hori egingo duten pertsona aberatsen kopurua zein egingo luketen ekarpenaren zenbatekoa handiagoak izatea nahiko zenukete, zenbat gehiago jasotzea suposatuko luke hurrek eta zertarako aukera galdu da zuen ustez? Begira, nik uste dut gauza kontzeptuala dela batez ere, ezta? Nik uste dut zerga sistema justu eta progresiboago bat behar balin badugu gehiago duenak gehiago ordaindu behar duela. Eta hemen gertatu dena da, Espainian hartutako neurriak edo Nafarroan hartutako neurrien atzetik geratu direla gobernua eta Elkarrekin Podemosek egin duten akordioak. Guk ez genion aurrera urrats txiki horri muzin egin nahi, eta horregatik abstenitu egin gara, baina uste dugu urratsa sendoagoa izan dela beste lurralde batzutan eta sendoagoa izan zitekela. Datuak galdetzen dizkidazu, datuek eskatu ditugu eta gobernuan ez gauden neurrian datuek zehazki ez dauzkagu. Eta, bueno, ba, gainera gobernuak ez dizkigu datuek zehatzeman, ezta? Edozen kasutan gauza kontua kontzeptua dela, esango nuke. Guk zerga sistema justu eta progresiboago bat nahiago balima dugu, gehiago duenak, gehiago, elkartasun gehiago eman behar dio lurralde honi, guztion artean egin behar dugulako. Orain zorionez, Euskal Herria Bilduk ala eskatuta, ponentzia bat jarriko da martxan. Eta ponentzia horretatik pasako dira lurralde honetako eragile garrantzitsuenak. Eta Euskal Herria Bildutik ikusten duguna da, egin dezagun garai berriek behar duten sistema fiskal bat. Fiskalidade berri bat. Hau da, askotan daukat irudipena, ez gara lauartu aurrez aurre ze erronka dauzkagun. Eta askotan inertziak garamatzala orain arte erabili ditugun sistemak, orain arte erabili ditugun neurriak, orain arte erabili ditugun hildoak errepikatzera. Eta uste dut badala garaia apur batean pausatu eta ikusi lurralde honek datozen urteetan ze erronkei egin beharko dien aurre eta erronka horiei aurre egiteko zer nolako neurri behar ditugun. Eta bertan egon beharko dute herri honetako sindikatu nagusiek, herri honetako enpresari nagusiek, herri honetako eragile nagusiek, nire ustez herri honetako mugimendu feministak egon behar du aurrera eraman behar dugun sistema fiskal hau eta
Europako herri garatuenen eta aurreratuenen pare jarri gaitzaken sistema fiskal hau ez dadin izan txapataz eta petatxuz osatutako bat. Har dezagun, pausatu dezagun, ikus dezagun, zer dan berria fiskalidade berdearen inguruan hausnarketa sakon bat egin behar dugu. Baina batez ere, egin dezagun, ikus dezagun, estrategiko gizar behar du lurralde honek. Ze misio dauzkagu lurralde honentzat eta ze bizio eduki behar dugu, ezta? Misioa eta bizioa, deba, goina goi hogeita hamar egitarauak askotan errepikatzen duen zerbait, eta oso oinarrizkoa iruditzen zaidana. Sarri askotan iruditzen zaidalako, momentuan momentukoari erantzuna ematea zarago, ez diogula begiratzen antizipazioz herri honek, lurralde honek behar dituenari. Eta hori garrantzitsua dela politikan iruditzen zait, urratsak ematen hasteko. Eta gauza batzuk ez ditugu asmatuko, gauza batzuk datozkigunik ezingo dugu asmatu. Pandemia bat pasatu eta ezin genuen asmatu, ez da? Batzuek gero esan zuten nahiko aurre ikusi zitekeela lakoren bat. Bueno, oroar ezin genuen asmatu. Baina badira gauzak lehen aipatu dizudan hildotik, demografiaren hildotik, ez da? Badakigu gizarte hau zahartzen ari dela, nola zahartuko den, eta zenbat zahartuko den. Beraz, horren arabera, arlo batean eta bestean, neurriak hartzen hasi gaitezke, bide bat egiten hasi gaitezke. Eta uste dut fiskalidadeak horri guztiari lagundu behar diola. Hain zuzen ere politika publiko indartsuak izateko diruak nonbaitetik atera behar duelako. Prezioak garestitzen eta familien erosmen ahalmena murrizten, nola lagundu altzaile aldunditik? Bueno, guke uste duguna da, esan dizu dena, ez da, fiskalidadea korpixu handia daukala, eta globalki aztertu behar dela egoera horiek datozen urteetan izango dituzten gora berak. Baina, badakiguna da momentu honetan zein dan familia askorentzako egoera. Badakiguna da olioak zenbat balio dun, badakiguna da azken hilabeteetan, orain pixka bat gauza galdatu dira, baina erregaiek ze balio izan duten, badakiguna da erosketak egitera joan, eguneroko janaria erostera joan, eta guztiok zer nolako zailtasun dauzkagun, ez da. Beraz guk esaten genuen azan, besteak beste, berari iaz eta eskatu behar izan gabe 30.000 eurotik bera irabazten duten edo familiei berariaz 200 euroko obari bat eskaini ahal izatea momentu honi erantzun ahal izateko. Ez beraiek eskatu behar izatea. Hain zuzen ere gainera, 30.000 eurotik bera irabazten dituzten familia askori gertatzen zaielako errenta deklarazioa ere ez dutela egin beharrik. Beraz, berariaz izatea, hain zuzen ere okerren eta egoera zaurgarrienean dauden horientzat laguntza hori. Hori adibidez. Garraio publikoari buruz galdetuko dizute segidan, 2024an, ba, iaz izandako abantaia berberak izango dituzte azkenean erabiltzaile guztiek. Deskontu horiek mantentzearen aldekoak zarete EH Bildutik, edozein kasutan deskontuen adabidea edo egungo testu inguruan bestelako neurri batzu hartu beharko liratekeela iruditzen zaizue. Ikuste dut garraio publikoaren inguruan ere hausnarketa oso sakon bat egin behar dela, besteak beste badakizkigulako gauza batzuk, badakigulako jendeari eskaintzen zaionean garraio publikoa erabiltzen duela. Eta garraio publikoa erabiltzea gure etorkizuna izango delako, kotxe gutxiago erabili behar dugu danok. Baina kotxe gutxiago erabili behar dugu danok esatea oso gauza erreza da, baina gero argi dagoena da garraio publikoa eskura ez balin badaukagu, frekuentziak egokiak ez balin badira, joan behar dugun lekuetara eramango ez bagaituzte, kalitatezko garraio publikoa ez balin badugu, ez dela posible izango jendeak, bueno, berariaz garraio publikoaren aldeko autua egitea. Aukerak ematen zaizkionean, jendeak, herritarrek garraio publikoaren aldeko autua egin dute. Deskontu hien inguruan esango nuke, bestalde batetik, bueno, nahiko txapuzeroa izan dela prozesua, ez da? Euneko hogeiko kenketa bat onartu zen, baina gero mugitxartela personalizatua behartzen, gero Espainiatik euneko hogeita marraren gehi garria torri zen. Esaten zu, bueno, a ber, guazen gauzak argitzera. Zer egin nahi dugu, nola egin nahi dugu, nola egingo dugu, nola da posible garraio publikoa hobetzea, gehitzea. Guk askotan esan izan dugu, adibidez, momentu honetan,
bidesarietan jasotzen den diru hori, batetik izan adila, bai, errepideen kalitatea hobetzeko, baina baita, zati batean ere garraio publiko hori hobetzeko, elektrifikatzen joateko, elektrifikatu egin beharko dalako, eta urratsak emateko zentzu horretan, eta beretan garraio publikoa kompetentea izan dadin, ez da, autua erreza izan dadin, garraio publikoaren aldekoa erosoagoa izan dadin, baldin eta konbentzituta balin bagaude, eta nire bintzat konbentzituta nago, alik eta gutxien erabili behar ditugula geure autopartikularrak, eta alik eta erregai fosil gutxiago erabili behar dugula, eta autu oso komplexu eta garrantzitsu bat daukagula aurrez aurre. Debagoienean zehazki gainera ba, laguntza horiek direla eta ba, beste zonaldeetan moduan, hemen ere, batira, ba, erabilera areagotu eginda ez da, baina esan dezakegu ba, eskaintza motz geratu dela inbatean ez da. Alkateek eurek ere basalatu dituzte, bai, ba, bono, maiztasun areagotu ez izana, autobusen euren egoera, eta neurriak eskatzen zituzten, neurri ausartak, hildo horretatik? Neurri ausartak begira, emakidak duela amabosturte emandako emakidak dira, duela amabosturtetik ondera gauza asko gertatu dira, eta gauza asko erakutsi dira, besteak beste herritarrek erabili egiten dituztela, erabili egiten dutela garraio publikoa ez, baina demostratzen den beste gauza bada, hemen autobusa erre txerainoko arazoak gertatu izan dira, ez da, ez direla kalitateko garraio zerbitzuak kasu askotan, beraz, horren inguruan egin behar dena da, nolako garraio publikoa nahi dugu lurralde honetan. Momentu honetan, unibertsitatera doazen ikasleekin ere bada gora bera bat ez daukatelako beraien zerbitzua, ez? Eta bueno, bat zerbitzua jarriko zaie, baina ordainduko zaie aztertu egin behar dugu garraio publikoak nora eraman behar gaituen. Nik luze hitz egin izan dut hainbat Gipuzkoako poligono industrialetan lan egiten duten pertsonekin ere, ezta? Poligono industrialetan batzen dira kasu askotan industria bera, ikasketa zentruak, lanbide hezkuntzako zentruak, jendean da mugitzen da leku hoietan, eta ez dira irisgarriak. Orduan berraztertu egin behar dugu gure garraio zerbitzu beharrak eta gure lurraldearen antolaketa ezberdina da, duela 15 urtetik aldatu eginda, gauzak aldatu egin dira eta erantzun behar dugu orain eta datozen urtetan izango ditugun beharren arabera. Garraio publikoa bada, ba gurean hobetu beharrekoetako bat. Ze beste premia ikusten duzue Debagoienean? Bueno, Debagoienean Euskal Herri osoan bezala esango nuke badauzkagula lehen esan dudan bezala oso eztabaida sakonak, ezta? Lehen aipatu dizut Debagoien 2030 egitasmoa. Eta niri iruditzen zait hori oso egitasmo sendoa dela. Eta esango dizut zergatik besteak beste. Iruditzen zaidalako Debagoien 2030 egitasmo horretan besteak beste parte hartzen duzuela. Bertako udalek, bertako komunikabideek, bertako enpresek, bertako akademiak, unibertsitateak. Eta iruditzen zait hor erakusten dela gobernantza modu berri bat, ezberdina, eta guztien parte hartzea eskatzen duena. Nik uste dut gaur egun aurrez aurre dauzkagun erronkek, ezingo dutela erantzun egokia jaso, soil-soilik erakunde baten barneko lau pareten artean hartzen baldin baditugu. Eta premiazkoa izango dela, hain zuzen ere, aipatutako akademia, komunikabideak, herritarrak, herritarrak lehen lerrora ekartzea oso garrantzitsua izango da, eta zentzu horretan prozesu parte hartzaileak eta prozesu deliberatiboak egitea oso garrantzitsua izango da. Paperak gauza asko jasotzen dituelako, baina herritarrak engaiatuta eta konprometituta espaldin badaude, gauza batzuk aurrera eramatea ez delako posible izango. Nik usten dut, Debagoiena 2030 eskualde honetarako oso proiektu interesgarria da, dela, urratsak ematen hasia dela, eta emango dituela gehiago gainera, horrek bertako udalez aparte behar duela lurraldearen txapela, eta gainera, Debagoienan egiten den hori, Gipuzkoako beste eskualde batzutara ere, zabaldu egin behar dela. Uste dut hortik gaur egun ditugun hainbat erakunderen eraberritzetik, ez garapen agentziak adibidez, garapen agentziak ezagutzen ditugu modu batera. Baina garapen agentziak momentuan sortzen direnean erantzuten ziotenari baino gauza gehiagori, eta ezberdinean erantzun beharko diote. Erantzun berrituak eta erantzun berriak behar ditugulako aurrez aurre ditugun erronka oso komplexuen aurrean.
krisi klimatikoa aipatu dut behin eta berriro, energia dependentzia aipatu dut behin eta berriro, horiek oso erronka konplexuak dira, dagoeneko bere konplexutasuna ikusten ari garen erronkak dira. Eta horiei erantzuna emateko, ez da nahikoa izango bulego bateko lau pareten artean erabakiak hartzea. Herritarrak, herri eragileak engaiatzea eta konprometitzea oso garrantzitsua izango da. Eta eskualde hau zentzu horretan niri iruditzen zait dela oso eredugarria. Erakutsi duelako, orain baino lehenago, hain zuzen ere hori egiteko gaitasuna izan duela eta antzindaria izan dela gauza askotan. Begira, gogoratzen dut, egun hauetan gogoratzen ari naiz, Arrasate Euskaldun dezagun. Arrasate Euskaldun dezagun Euskararen aldeko herri mugimendu lehenetakoa izango da. 1983 urtean edo sortu be izango da. Orantxe egin ditu 40 urte? Orantxe 40 urte, hortxe, herri ratian ari nintzen lanean. Eta zenbat elkarrizketa, zenbat ari luzatu genituen, zenbat ari elkartu genituen, ezta? Hori da nik pixka bat faltan botatzen dut. Nani Donostian nengoen, herri ratian, baina ze garrantzitsua iruditu zitzaidan. Gero Arrasate telebista, ezta? Nola joan diren ari ilkatzen gauza horiek. Telebistan negoela ere zenbat aldiz pentsatzen nuen, ezta? Euskal telebista, telebista nazional, komila artean jarriko, eta nazional gizara hartuta, nola lotu tokiko komunikabideekin, nola egin, kompetentzia dira tokiko komunikabideak Euskal Telebistaren zat, zein da gure kompetentzia, nun dago, munduan dago gure kompetentzia, mundu globalizatu honetan, nola sozializatuko dute gure semea labek, ze komunikabide erabiltzen dituzte, smartphonean erabiltzen balin badituzte, nola sozializatuko dute, nola jakingo dute herri honen berri, herri honen hizkuntzaren berri, espalin baditugu arilkatzen eta gure sen komunitari horri berrindatzen espalin badugu eta eskaintzen espalin badugu garenagu. Ez dakit, niri hausnarketa oso sakona iruditzen zait, estrategikoki urratsak ematera bultzatu beharko gintuzkeena, beste gauza batzuk alde batera utzita. Tira, Maialen, denbora gortzen ari zaigu, bagenituen eskuartean hondakinak, energia, euskara askotariko gaiak, baina tira. Euskara keren berezi du azpimarra bat ez bai, da. Bai, hori da, ez da. Oldarraldi honen aurrean, esaten ari nintzen daren ildotik, ez da. Nik uste dut herri honetan hizkuntza politikaren baitan akordio politiko eta sozial handiak adilkatu ditugula azkeneko urteetan, ez da. Eta hizkuntza politika horren baitan arilkatutako akordio hoien kontra oztopo egitera datozen epai hauek pentsatu arazi behar digutela nola egin ez hain beste oldarraldiaren aurka, hori ere bai, nola egin gure hizkuntzaren alde, nola jauzi bat eman gure hizkuntzak. Ta horrek eman behar gaitu lasai aztertzera beste politika, hizkuntza politika bat behar dugun, beste lege bat behar dugun, lasai hitz egitera horri buruz, ta aztertzera bideak zer eman digun, bidean zer hobetu genezaken, bidean zer geratu zaigun, ta nola hobetu genezaken hemendik aurrerakoa, ez da. Hori da interesatzen zaidan. Eusko Legebiltzarrerako hauteskundetara begira ere bagaude, Peio Otxandia, no? Izango da, ez zuen lehendakari gaia, zuzeu izan zinen 2020an, zer esango zenuke berari buruz? Lehendakaria izango dela. Esango nuke, orea dela niretzat, nire orain arte nik izan dudan lekuko hori berari ematea. Lankide eta lagun oso hone izan dela, berarekin asko lan egiteko parada izan dut, ezkuntza legea ez da behatu genunean, edo Araba Bizkaia eta Gipuzkoako aurrekontuak onartu genituenean, aurrekontu prozesu hartan berarekin batera lan egin nuen, eta Pellok herri hau maite du, herri hau, herri gisara, zazpi lurralde dituen herri gisara ulertzen du, dauka pasioa herri hau aurrera ateratzeko, dauka jakintza teknikoa herri honek dituen erronkei nola erantzun jakiteko, eta da gizon apal eta umila eskuzabala, eta jakingo duena gainera gobernantza berri hoiek arilkatzen eta egiten. Eta zeintzu izango dira agintaldi horretako erronka nagusiak? Erronka nagusiak dira batetik momentu honetan argi eta garbi ikusten ditugunak, ez da, Osakidetzak, eta gure osasun zerbitzuak
gutako askorentzat arro egoteko modukoa izan dena gainbera etorri da azken urteetan eta irakurketa berri bat egin behar da. Duela 40 urte sortu zen eta datozen 40 urteetarako edo orain datak errezago iraungitzen dira, ezta? Bere datozen urteetara nola erantzun daukagun dugun garen gizarte honi aztertu beharko dugu. Zaintza oso garrantzitsua izango da, politika industriala oso garrantzitsua izango da. Gauza batzuk Gipuzkoarako bezain garrantzitsuak direnak izango dira garrantzitsuak Euskal Herrirako edo Euskal Herriaren zati honetarako. Eta zalantzarik gabe, ba, erronka demografikoa, erronka energetikoa, erronka klimatikoa, horiek danak ere lehen lerroan egongo dira, horiek dituzten ari guztiekin eta ikutzen dituzten gainerako kontuekin euskara izango dan bezala. Lehen esan dizudan aritik nola sozializatuko du gure generazio berriak atzetik datozenek smartphonean jasotzen baldin badituzte ba guk sortuak ez diren edukiak. Ba badira, erronkak. Erronka hundiak. Maialen Iriarte, EH Bilduren Gipuzkoako bozeramailea, eskertzen dizugu bisita. Ondo izan. Eskertzen dizugu benetan eta nahi dezuen arte.